Kaixo, ongi etorria, berreketen propietate batzuk jakin behar ditugu eragiketak egiterakoan. Ta zeintzu dira horiek? Bost hauek. Gogoratu, A0 edo B0 ez denean, noski. Oinarria berdina denean, berretzaileak batu egiten ditugu. Parentesi artean, baldin badugu, eta kanpoan ber-n, jarrezakegu bakoitzari ber-n eta ber-n. Egin dezakegu, zentzu hortan edo alderantziz ere bai, propietateak bit norabidetan egiten direlako. Hemen dugunean, berretzaile baten berretzaileak bidertzen dira berretzaileak. Eta gero hau ikusi ditugunak, ez? Izendatzailea dugunean, eraman dezakegu gorutz, kentzen. Behan balin badago hemen, gora joterakoa, kendu egiten dira berretzaileak. Eta hemen, parentesia kendu daiteke eta bakoitzari berretzailea jarri. Da, honen berdina, baina izendatzailearekin. Biak berdinak dira. Horran, ikusiko dugu, hauen kombinazioa nula egiten dena. Asko gehi arrexenetik zailen dena. Adibidez, lehenengoa. Zer dute berdina? Hoi da galdetzen duguna, zer dute berdina? Bago, ez da? Bost eta bost. Orduan, berdina baldin badute, bost eta bost, lehenengo propietateak iguaz. Zeiten dugu, berretzaileak batu, horra mantentzen da bost, eta batutzen dira, 3 gehi minus bost. Bost ber, 3 gehi minus bost, bakizu dela minus bi. Minus bi baldin bada, lehenko bideoan ikusi dugu, hau pasazak egola izendatzeren moduan, ez da? Horra jarriko nuke horrela, eta bost bidean bost, hogeita bost. Eta lautzeko gehiago. Bigarren notan, zer dute berdina? Berretzaileak, minusei eta minusei. Horran, joango gainakek bigarren notara. Egin beharrian hemendik horrea, egingo dugu hemendik horrela. Biak balin badute berretzailea berdina, berretzailea mantentzen da, eta oinarriak parentesi artean jartzen ditugu. Horran, bita bost sartzen dugu parentesi barruan, eta jartzen dugu bientzako ber minusei. Horre behin daitekela, bi bider bost, 10. Ber minusei. Lehen bezala gaude, egin dezakeguna da, pasa izendatzen den moduan. 10 ber 6, eta hau badakizut oso besara, ez da? Izango ditzake 6-0-kin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ez? Milioi bat. Urrengoa. Dugu berretzaile baten berretzailea. Oso simplea, ez da? Hau bezala. Zein badugu? Bidertu. Horrein badugu. Minus bi, bider minus iru. Minus bi, bider minus iru. Minus bi, bider minus iru, plus 6. Kalkulatu barken nuke, esaten badi dute, lau bider, zen ber, edor lauzten dugu. Hemen, zeren badugu berdina? Bai, ez da? Berretzaileak. Horren, hemen bezala gaude, behinbendik honea etorriko gara. Zentzuntan. Mantenduko dugu bientzako, minus lau, eta barroa jarriko dugu zatiketa moduan. Hemen zortzi zati 6. Eta ezagik kontuatu zen, hemen zortzi zati 6 daiteke. Zer bari ditzen da? Iru, ez da? Horren, izango entzake, iru ber minus lau. Bueno, baue bezala ingo eguke, ez da? Jarriko nuke, bat zati iru ber lau, eta iru bider iru, behatzi bider iru eta zazpi, bider iru larrogeita bat. Hau dira, errexela, guazen pixka bat zailtzea. Bi eragiketa hauekin bukatuko dugu errepasoa. Hemen dugu, bost ber bost, hemen dugu minus bost ber lau, hemen dugu parentesi bat. Badute zerbait berdina? Ba ez. Ze berretzaileak bost eta lau, eta ben da bost eta ben minus bost, ez dira berdinak. Eta hemen egitetek zerbait, bai ez da? Minus 6 eta minus 6. Horra hasi gaitezke hemendik. Hau egiten. Hau dira kopiatuko dugu lehenengo. Bost ber bost, bider minus bost ber lau, bider. Eta egin dezakeguna da 15 eta 3, sartu, parentesi batean. Eta kanpoan jarri minus 6. Jarretuko dugu. Zatiketa egin daiteke orain, ez da? 15 zati 3, bost. Horran dugu. Hau, hori jartzen badugu. Lehenengoa, bost ber bost. Gero, minus bost ber lau. Eta gero, bost ber minus 6.
eta 5 berdinak. Hau falta zaigu konpontzea. Hau izango bagenu bete ere, oinarri berdina, simple izango ditzake. Hortarako erakutsiko ez dut, zer egin daiteke minus hau bideratzeko. Guk bai badugu minus, eta ben, bila plus, kalkulatu ezakegu emaitza zein izango den, plus ala minus. Orduan, segun zer den, jarriko dugu emaitzari plus edo minus. Eta beharik kendingo dugu. Adibidez, hau da plus. Eta hau izango da plus baita ere. Ezta? Hau, zer da plus edo minus? Nola den, berlau, atatzen da emaitza plus. Horran, hau bada plus, eta hau bada plus, eta hau bada plus, emaitza ez izango da plus. Horrek, esan nahi du, nik endizak edela kendu, eta jarri horrela. Zergatik, emaitza plus delako, ordan minus hau kendu daiteke, eta honen baliokide izango ditzake hau. Zertarako dute dut hau, dela izateko 5. Ordan, dela 5 baldin badia, eta biderketa baldin bada, egiten da 5 gehi 4, gehi minus 6. Edo ken 6. Bueno, bederatzi ken 6, 3, ezta? Eta 5 berriru, 5 bidar 5 hogeita 5, 125. Gure lana izaten da, edo berretzaile berdinak lortzea, edo izendatzaile berdinak. Hemen lortu dugu. Beko ariketan dugu minus 3 eta hemen ere minus 3. Baina diferentzi badago, hau dago, parentesaren kanpoan eta parentesaren barruan. Konpondu inbarko dugu zerbait, ezta? Eta bestetik, hemen dugu 3 eta hemen dugu bederatzi. Baina bederatzi jartzen badugu 3 bidar 3, hau da, 3 berbi, lortu ezakego baita ere 3arekin. Orduan, segun eta zer propietate erabiltzen lehenengo eta zer bigarren, iritsiko gea modu batean edo beste modura helmuga berdinera. Nikiko dut bide bat. Behar bada zuezako egite zaizuare esago beste bide bat artitzea. Nahi duzu bezala. Baina bide hau interesgarria izan daiteke. Az gaiteze, eta ez da bide bakarra. Minus 3 hau plus bihurtzen badut, pasa ezaket 3 hau zenbaki zailera. Horak hori da ingo dana, hori emango dut, eta horan hau izango da plus. Eta bestetik, bederatzi hau deskomposatu ingo dut, 3 berbi, eta jarriko dut minus 3. Urrengo lana izango da, hemen dugu berbi eta hemen berriru, bidertzea, ezta? Jarraitu zau. Horan, gehituko ez eguke, minus 3, berriru, bider, hemen ken bat, eta hau, 3 ber minus 6. Zer gertatzen zaigu? Hemen minus 3 dagoela parentesi barruan, beraz da minus 3 berriru, eta hemen da ken ateatzen dena. Hori konpondu beharko genuke, nola hemen bezala. Ikusiko dugu emaitza zeatatzen den plus edo minus. Eta orduan, oinarriei jarriko dugu denei plus, eta aurrean, emaitzari plus edo minus segun zeatatzen den. Adibidez. Hemen zeatatzen da, minus 3 bidar minus 3 bidar minus 3. Zer atatzen da? Minus ez da, 3 aldiz dagolako. Horan, hau da minus. Eta hau zeatatzen da, behin bar da, 3 bidar 3 bidar 3 bidar 3, hau da, minus 6 aldiz, eta hori jarri minus. Horan, honen emaitza izango da, baita ere da minus. Horan, hau bali bada minus, bere emaitza, eta hau bali bada minus, bere emaitza, minus bidar minus, zeatatzen da, plus. Orduan, guk egin dezakeguna da, bai minus hau. Eta bai minus hau, kendu. Eta gehituko ditzake horrela. 3 ber 3, bider 3 ber minus 6. Zerbaitegatik izan bazen bat minus eta beste plus, adibidez horrela, izan bazen, zein goben nuke, jarriko genuke horren minus bat. Eta horren badakigu, emaitzari, jarri bedegula minus. Baina nola bilakatea dian minus bidar minus, eta plus. Horregatik, horrela jartzen dugu. Ez da gita oso ondo ulertu den, Bueno, ensaiat, bez esplikatzen. Horren bai, horren berdina ditugunez, jartzen dugu 3 eta berretzaileak batu. Toizan bat da, 3 ber minus 3. Ze 3 behin minus 6, da minus 6. Eta hau, eramaten badugu izendatzen den moduan, bazati 3 ber 3, atatzen zaigu, bazati, hogeita zazpi. Eta horrela bukatuko genuke. Ulertu duzulakoan nola lortzen den oinarri berdinak izatea, behin berretzaileak eta batutzeko eta kentzeko, beste bat arte.
Agur!